Zertako ibiltzetenik tipule Bota. sukalden zaparte, bueno, asko jakingo duzuek Guk ez du landako. katarroantzako hori da. Ukumekin, umeakin, eta nik ez dakit zer daukenean, baina umea txikiak eta estula daukanean, kipula gorri bat, guria, hemengo azaiako kipula bat. Txikitu, jarri oe ondon, eta nik ez dakit, horrek ezetasun ematen du, eta garbitu egiten du. Bai, eta askatzen ditun lurrunoik azken finen onuragarri die, zuk esan dakoa, bularra askatzeko edo katarroantzako. Bai, beste zerbaitetako erabiltzen duzu, Bai, badaukazu beste bai, truko bat? badauket beste sistema bat, niretzako dela azken aldi nintzaitena, hola, erremedio bat asko funtzionatzen duna, esango du. Esain. Nola izaten die hemen erderaz padrastros? Infektatzen die Bai. batzutan. Bai. Bueno, holako igertatzen zaigunen, tipule xerra bat edo bi hartu, estali, tapatu, Bai, eta utziola ordu batzuk edo gau oson. Eta hurrengo unerako erakartzen do barruko zorni, ez da nola esan zikin guzti hori, eta listo. antiinflamatorio lana eroitzen du lan? Inflamatorio ez. Osea, hor Iten da- bai biotiko, erakartzen du eta biguntzen du. Horrek dauken azufre pile horrekin korrosiboa da. Eta biguntzen du azala eta gero erresa daukegu hori ateratzeko. Badakizu zuk, garbine larrean ikutu bat, jaio. Ez, garbine larrea da. Ez pentsa, ez. Bueno. Hau da,